Karea, kaltzio oxidoa, lortzeko kareharria berotu egiten da, eta esaten da ere kareharriaren osagai nagusia dela kaltzio karbonatoa. Orduan, kaltzio karbonatoaren deskonposaketari buruz hitz egiten da ariketa honetan. Kaltzio karbonatoa deskonposatzen da beroaren eraginez. Eta sortzen da kaltzio oxidoa, ero karea. Beraz, lehengo galdera eskatzen du idaztea erreazio hori. Kaltzio karbonatoa, solidoa, beroarekin deskonposatzen da, orain ipiniko dut datua beroarena, kaltzio oxido, hau da, karea emanez eta karbono dioxido gaza askatuz. Falta da beroaren datua. Bero hori ematen da ariketa honetan era honetan. 169 kilojoule molekoa dela. Beraz, balio positiboa ematen da, eta deskonposaketa guztietan gertatzen den moduan, bero hori da zurgatutako beroa. Horregaitik, bero hori idatzi behar dugu ezkerreko partian. Hau da, 169 kilojoule molekoa. Idatz daiteke erreazioan zuzenean? Bai. Ze erreazioan ere moletan adierazten dira kantitateak. Mol bat kaltzio karbonato deskonposatzeko behar duen beroa hori da. Mol bakoitzeko. Izango balitz gramoko ero kilogramoko, kilojoule moletara bihurtu beharko genduke. Idatzi behar dugu erreazio hori eta txertatu beroa emondan datuaren arabera. Beraz, A atalean eskatutakoa lortu dugu. B atalean galdetzen da ea 0,1 tona kaltzio karbonato deskonposatzeko zein dan beharrezkoa den energia, zein dan tona 0,1 tona horrek zurgatu behar duen beroa bere deskonposaketarako. Lehengo kontuan izan behar dugu tonaren definizioa, tona bat 1000 kilogramo dira, eta kilogramo bat 1000 gramo. Beraz, zuzenian gramotan adieraziko dugu, 1000 bat ipintzen hemen, 10/6 gramo kaltzio karbonato. Tona bakoitzeko. Gero, moletan adierazten dugu kantitate hori. Masa molarra 100koa dena kontua hartuta. Eta, maitzeko, dakigunez, erreazioak esaten duen moduan, kaltzio karbonato mol bat deskonposatzen denean, 169 kilojoule zorgatzen dituela. Beraz, zurgatu behar duen energia, 169.000 kilojoulekoa da. Hori da, zurgatu behar duen energia. Orain dator C atala. C atal honetan pizkat gehiago pentsa behar dugu. Esaten da, errekuntza hori burutzeko, hau da, gure laba horrek kaltzio karbonatoa deskonposatuko duena, hau da, bero iturria, dala propanoa. Eta propanoa dakigunez erregai bat da, eta erregai horren errekuntzak beroa askatzen du, eta karbono dioxido eta ura ere bai. Propanoa da erreko duguna
kaltzio karbonatoak bere deskonposaketarako behar duen energia lortzeko. Ematen da beste datu bat, kontuan hartzeko zein dan propanoaren errekuntza beroa. Bere errekuntza beroa dala 2221 kilojoulekoa, ikurra negatiboa izanik. Zer esan nahi du horrek? Propanoa erreten denean, beroa askatzen duela. Eta hain zuzen ere bero hori izango da, kaltzio karbonatoak hartuko duena bere deskonposaketarako. Horregaitik idatzi behar dugu propanoaren errekuntza erreakzioa. Karbono dioxido eta ura emanez. Doitzen dugu erreakzioa, oso ezaguna dugu erreakzio hau, eta txertatzen dugu beroa. Kontuan izan hemen beroa aldogula zuzenian ordezkatu kilojoule moleko ematetalako, hau da, mol bat propanok bere errekuntzan askatuko duen energia dalako. Guk B atalean zer lortu dugu? Hemen idatzi duguna. 169 kilojoule behar ditugula 0,1 tona kaltzio karbonato horiek deskonposatzeko. Hau da guk behar dugun beroa. Eta bero hori propanoak emango digu. Zenbat mol propano erre beharko ditugu bero hori askatzeko. Egin dezakegu 3ko erregela simple bat. Guk dakigu mol bat propano erretzen dugunean, askatu egiten direla, ekoiztu egiten direla, zenbat kilojoule? 2221 erreakzioan idatzi dugun moduan. Baina, adi, erreakzio honetan agertzen da ere etekinaren datua. Eguneko 40an baino ez dala aprobetxatzen berori. Horrek esan nahi du, erreakzio hau ez dala benetan horrela gertatzen erreakzioak adierazten duen moduan. Hori teorikoa dala. Horrek esan nahi du, hemengo koefiziente guztiak 0,40rekin biderkatu egin beharko genitula. Eta baita ere beroa. Hau da, 0,40az biderkatu behar dugulez, guk hemen 3ko erregela honetan ere kontuan hartuko dugu hori eta bider 0,40 ipiniko dugu. Zenbat mol orduan propano erre behar dugu ekoizteko guk beharrezkoa dugun beroa? Hau da, 169.000 kilojoule? X. Hortik, ateratzen dugu zenbat mol propano erre behar diren. Hau da, 201,49 mol propano. Kantitate hori adieraziko dugu gramotan, eta egingo duguna da bere masa molarrarekin biderkatu. 44 gramo mol bakoitzeko, eta emaitza da 8.875,4 gramo propano. Baina hori hobeto adierazten badugu kilogramotan, oso kantitate handia delako. Gutxi gora bera 8,9 kilogramo propano. Hori da erre behar dan propano kantitatea, kaltzio karbonatoak bere deskonposaketarako behar duen energia lortzeko.